Atxilotu zuten, espetxeratu, eta nire aizparen bidez eta oso presente neukan, ez? Eta gero kasualidadea ikastera joan nintzen unibertsitatera, eta bere anaiarekin ikasten, koinziditu nuen unibertsitatean, eta orduan, ja etxeko bihurtu zen, 81 bian entzun nuen berataz, eta 3an ja estutu genuen harremana gehiago. Etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko kearen antzera. Lehun igotzen, Martin Larralde ez da sekula... Ni Portora behin joan nintzen. Portora joatea zaila zen, baimenak lortzea, gero bisitak astean zehar ziren, zailtasun handiak zeuden, oso espetxe gogorra zen, ez? Ez zeukaten ezerre ukitzeko eskubiderik, oso liburu gutxi, oso gauza gutxi dena zen oso zaila, eta bisitak ere oso zailak ziren. Orduan, behin lortu genuenean araño joatea eta baimen guztiak eta behin bakarrik ikusi nuen Joseba Puerton, Mitxel ere orduan, eta handik gutxira pare bat hilabetera Herrerara eraman zituzten. Sarri Martutenera eraman zuten, bere neskalaguna oso gaixo egon zalako, eta uste dut, ez dakit bere buruaz beste egiten saiatu zala, edo orduan oso egoera latzaren ondorioz. Ez da batere erreza norbait, ez duten ezer oparitzen, orduan pentsatzen du sistemakoak ere izutuko zirela larritasunaren aurrean.